Gaurkoan, badakizue datorren larun baterako manifestazio egiteko deialdia eginda genuela eta pixka bat horren berri eman nahi genizuen. Gaur agerraldi honetan akordioko eragile askotako parteide gaude eta gero hitz hartuko dugu batetik gaztelaniaz Julia Monge Gorripideak kidea dena eta ni neu, Asier Arraiz, Ezker Abertzaleko kidea. Gernikako akordioa izenpetu genuen eragileok, heldu den larun batean Bilbon salbuespeneko neurriak indargabetu konponbide garaia da lelopean egingo den manifestazioan parte hartzearen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Egoera honetan, Auzitegi Konstituzionalak hartutako erabakiari erantzun sendo eta zabala emateari ezinbestekoa deritzogu. 187/2006 doktrina, Parot doktrina delakoa babestea, de facto biziarteko zigorra babestea baita. Erabaki hori beraz, Euskal jendarteak duen bake eta konponbide nahiaren aurkako eraso gogorra da. Espainiar estatuak halako erabakia hartuz, gatazka konpontzeko borondaterik ez duela adierazi du. Estatuak blokeo egoerari eutsi nahi dio, luzatu nahi du, ea bake eta normalizazio prozesuaren urak gelditzen eta usteltzen diren. Estatuak abagune historiko hau zapuztu nahi du, Euskal Herritarrengan etxipena eta frustrazioa sortuz. Gernikako akordioaren inguruan bildutako eragileok konponbide demokratikoen aldeko konpromisoari eusten diogu. Euskal gizartearekiko prozesu hau bururaino elkarrekin eramateko konpromiso hartu genuen eta gaur hemen berretsi nahi dugu. Pertsona guztientzat giza eskubide guztiak aldarrikatuz, Euskal gizarte osoa irabazle bilakatuko duen prozesuaren aldeko konpromisoari heldu nahi diogu berriro. Euskal gizartea bera konponbide prozesuaren protagonista nahi dugu eta Espainiar estatuak eta Peperen gobernuak jarriko dizkigun oztopo eta traba guztien gainetik aurrera egiteko prozesuaren motorra mobilizazioak izan behar du. Hala, biziarteko zigorra legalizatzeko mendekuan oinarritzen diren erabaki politikoen aurrean, Euskal herritar orori Bilboko manifestazioan parte hartzeko deia zabaldu nahi diogu. Gogoratu nahi dugu manifestazio hau arratsaldeko 5:00 kasillatik abiatuko dela. Ziur gaude, larun batean, estatuaren inmobilismoa gaindituz, Euskal Herriaren mobilizazio jendetsua ikusiko dugula.